egiten duen orain. Bertze kontu bat ere badugu eskuartean, jakinen duzu horrituko zarete seguruenik haunitz, Hego Euskal Herrian orain dela 10 urtetik ez dela derrigorrezkoa soldadutza egitea. 10 urte, bai, borroka ura izan zela, ze izan ere soldaduzka desagertzeko borroka horretan insumizioaren mugimenduak sekulako eragina izan zuen. Haunitzek diote insumizioaren mugimendu horrek desagerarazi zuela armadatik derrigorrezko soldadutza hura. 10 urteeko Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian berriz 15 urte dira soldadutza ez dela derrigorrezkoa. Edurne Elizondok liburu bat idatzi du, Edurne Elizondo berriako kazetariak, ez dugu nahi insumizioaren ahotsak Euskal Herrian, horixe da liburuaren izenburua, eta gaur bera, Edurne bera, idazle beratarra, hementxe izanen dugu gurekin, eta berak azalduko digu apur bat nola izan zen mugimendu gura, nola sortu zen, ze ondorio izan zituen, nabarmena horixe, derrigorrezko soldadutza desagertu egin dela, baina tira, liburuaren inguruan eta bertako testigantzen inguruan ere solastuko gara gaur hemen, arratsalderon. Horrela hasiko ditugu orduan mugimendu goian nondik norakoak. Eta beste mugimendu... 7:10 gutxi gora bera oraintxe bertan, bai, 7:10 puntxuan, arratsaldero saioan jarraitzen dugu, eta zure iritziaren zai gaude ere, zuk ala nahi baldin baduzu bintzate, 902-599-2 telefonora deitu, edo arratsaldero abildua itb.com elbide elektronikora. Momentuan galdetuko dizuguna izango da, gogoan alduzu, gogoan aldituzu, mugimendu antimilitarista haiek, mugimendu intsumista hura. Bai, insumizioaren mugimenduaren garrantzia zenbarratu nahi dugu gaur gurean, izan ere, gogoratuko duzu, orain dela 10 urtetik onara, ez da derrigorrezkoa soldadutza Hego Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian berriz orain dela 15 urte desagertu zen, eta horretan bere biziko garrantzia izan zuen, Oianek aipatzen zuen mugimendu horrek, insumizioaren mugimenduak. Mugimendu horren inguruan, liburua idatzi du Edurne Elizondo, kazetari eta idazle beratarrak, ez dugu nahi insumizioaren ahotsak Euskal Herrian, horrelaxe du izena liburuak, Oianek eskuartean duena, eta idazlea bera, kazetaria bera, Edurne Elizondo mentxe dugu, eta ongi etorria ginen diogu. Edurne, nahi duzunean? Arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri Edurne. Eskerrik asko. Hortxe dugu zure lana, ez dugu nahi. Orain dela 10 urte erran dugu, Hego Euskal Herrian orduan utzi zion derrigorrezko izateari soldadutzak, eta bere biziko garrantzia izan zuen insumizioaren mugimenduak, hor naiz eta agian batzuek ez duten onartuko, baina izan zuen. Batzuk erraten dute ez pixkat errealitateak ere bultzatzen zula armada profesionalizatzera, ez? Espainiako gobernua pixkat behartuta zegoela ja erabaki hori hartzera, ez da errealitateak hortzara bultzatzen zuela. Baina nik uste dut zalantzari gabe insumizioak azkartu zuela prozesu hori, pixkat ere behartu zuela eta moldeak ere izan zuela garrantzia handia, ez da? Azkenean mugimendu horren bidez ere gizarteak irudikatu izan zuen, ez da? Derrigorrezko zerbitzu militarrari eta armadari buruz zuen iritzia, kontrako iritzia kasu honetan. Askotan, honelako gaietan aurre iritzi asko daude, eta kasu honetan zuk ere bazenuen aurre iritzi bat, entzun dizugu esaten elkarrizketaren batean edo beste, uste baino anitzagoa topatu duzula, ez da, mugimendu gura? Bai, nik uste dut insumizioak lortu zuela jendearen aurrean irudi bateratu bat ematea, ez da, eta karrikan, hori islatu zuten, eta nik uste dut hori izan zela beren merituetako bat. Ze beren barruan, hainbat talde zeuden, bakoitzak bere ideiak zituen, ideologia ezberdinak, estrategia ezberdinak, eta ezberdintasun horiek nahiko nabarmenak ziren, eta oraindik ere, ni insumizioekin mintzatu naizenean ikusten dut bakoitzak haunitzetan orduko diskurtsoari sendotasun haunitzez eusten diola, ez da? Baina, azkenean hori nik uste nuen hori ez, bateratuagoa izan zela, baina azkenean barruan ezberdintasun gehiago zeuden, baina lortu zuten horiek gainditzea, eta nik uste dut horrek ere meritua baduela, ez da, hau da, hainbat talde ezberdin egonda eta ideia ezberdinak eta estrategia ezberdinak azkenean lortu zuten, batera aurrera egitea, nahiz eta bakoitzak bere moduan bultzatu zuen edo egin zion bultza ez da mugimendu horri, baina lortu zuten, horixe ez, mugimendu zabal, bateratua eta sendoa egitea. Horre, aniztasuna aipatzen duzunean, aipatu beharko genuke, batetik mugimendu antimilitarista bera, bakezaleak, abertzaleak, horre, abertzale izateak ere garrantzia handia izan zuelako, etzen
zen bakarrik armadaren kontrako borroka bat, baizik eta estatu Espainiarraren eta Frantziarraren kontrako borroka ere izan zen? Ba, nik uste dut, Euskal Herrian egonda normala da abertzaletasunak dena ukitzea, ezta? Eta kasu honetan intsumisioaren mugimenduari ere eragin zion eta eman zizkion berezitasun batzuk, ezta? Egia da, mugimendu hasi zen Kemen eskutik antolatutako kanpaina baten gisa, eta nik uste dut argi eta garbi mugimendu antimilitarista izan zela, eta hori izan zela ezaugarri nagusia, eta prozesu guztian nik uste dut eutsi ziola ikur horri, ezta? Ezaugarri hori noski ez zuela inondik inora galdu, ezta? Baina gero hori sortu ziren bertzelako talde batzuk, Kakitzat, Nafarroan adibidez, Nafarroa Intsumitua, Ezker Abertzalearen eskutik, Malatxa sortu zuten ere jarraikoek. Hau da, sortu ziren bertzelako talde batzuk, eta karo, kaso batzutan abertzaletasunaren ideiak pixo handiagoa zuen, orduan hor sortzen ziren, horixe ez, lehen aipatu ditugun ezberdintasun horiek, baina nik uste dut azkenean mugimendu antimilitarista izan zela, bertze dozer gauzaren gainetik. Mugimendu horren ezaugarrietako bat zen, ekintza ia gehienak oso irudimentsuak zirela, ezta? Nola parodiatzen zituzten gauzak, edo ze simbologia erabiltzen zuten, eta bar, eta ia guztiak era baketsuan egiten zutela, eta berba da hor zuen indar gehiena, ez? Oso baketsua zirela euren protesta gehienak, eta oso irudimentsuak aldi berean, ez? Nik uste dut hori izan zela, bere ezaugarri nagusietako bat, ez da zaila zen intsumisoekin batez egitea. Nik uste dut empatia pizten zutela, simpatia ere bai, umorea baliatzen zuten, irudimena, eta zukarran duzun bezala, azkenean desobedientzia zibilez bortitzaren aldeko autua egin zuten, eta hori autu garbia izan zen, eta prozesu guztian lortu zuten horri eustea, ez da? Egon ziren eztabaidak, erran bezala estrategia ezberdinak egon ziren, baina azkenean lortu zuten hasierako sokarri eustea, eta nik uste dut horrek eman ziola sinesgarritasuna handia, mugimenduari koherentzia handia. Eta gaur egun behar bada, era baketsuan gauzak lortzeko modua badela ere ezakit erakusgarri edo referentzia izan daiteken konturatzeko, behitu, hau guztia lortu zen bakearen bitartez, eta gaur egun ere behar bada baliagarra izan daiteke ideia hori. Piskat liburuaren proiektua horrela sortu zen, ez? Piskat erakusteko desobedientzia zibilaren tresna gaur egun ere erabilgarria dela, gaurkotasun handikoa, eta nik azpimarratu nahi dut, liburuaren proiektua intsumisoen artean sortu zela, nik enkargua jaso egin nuen, ez da nire ideia izan, eta intsumiso talde batek, erabateko intsumisoaren alde egin zuten hainbat intsumisok, nahi izan zuten beren historia hori kontatu, eta ikusita haiek idaztea zaila zela, azkenean saiatu ziren, baina ez zuten aurrera egin, orduan niri deitu ziaten, eta orduan nik hartu nuen enkargu hori, baina pixkat ideia hori zen, ez? Erakustea, orduan bizi izandakoak oraindikan ere, duela zer eman, zer erakutsi, eta nahi zuten gainera, hori ez, haien esperientziaren argiak eta ilunak erakustea. Oda, erakusteare horixe ez, ezberdintasunak egon zirela, eztabaidak izan zirela, baina, horiek gain ditu eta azkenean desobedientzia zibilaren tresna horrek eman zuela gauza honitz eta hori erakustea eta hori ez. Oraindik ere hor mai gainean dagoen tresna bat dela eta baliatu daitekela. Mugimendu honek alare Edurne, badu bere alde gogorra, bere alde iluna, ze intsumiso honitzek kartzela zigorra izan zuten, eta kondenak, urte bete, 2 urtekoak ez ziren agitz luzeak, baina zure liburuan irakurri dugu intsumiso hunitzentzako agitz gogorra izan zela hori. Bai, noski, errepresioa era zuzenean pairatu behar izan zuten solda euskari ez zetzerran zioten intsumisoa honitzek, ezta? Herrialdez herrialde ere egoera ezberdina izan zen, batez ere nik uste Nafarroa aipatu behar dela kartzela aipatzen denean, ezta? Ni intsumiso guztiak epaitu zituztelako eta haietako honitz pasazirelako espetxetik, ezta? Eta noski, nik uste espetxea inoiz ez dela gauza xamurra eta gainera beraientzat, haiek ez zetzerraten zioten armadari, eta aldi berean sartzen zituzten armadaren itxura handia zeukan erakunde batean, ez da, azkenean beraientzat bertze espalu militar bat zen espetxea, ez, eta, karo, beren borroka etzen geldituan ere, kartzelan sartuta ere, segitu zuten beren bidetikan, zalantzan jartzen ere, pixkat, hori ez, kartzelako sistemaren ilun guztiak ere pixkat mai gainean jarrita presoen baldintzak aipatzen eta hoien alde ere borrokatuz, baina beti ere, eta nik uste dut hori azpimarratu behar dela, beti ere antimilitarismoaren borroka horren hildoa ahaztu gabe. Nik Arratsaldeon. Kaixo. Ez dut liburua irakurri, baina irakurriko dut. Ni 81ean, ni nire garaian ere, nik ez dut soldaduzkarik egin, eta niri ere Loiolako kuartelera joan, eta ezetza esatea tokatu zitzaidan.
Orduan gu garai hartan bakarra egin den, esan nahi dut guretzat zan, orduan ez zuen talde antimilitaristarik, etzen ezetzik esaten da, orduan ziren gehien bat kristauak eta abertzaleak. Gure garaian zan, nolabait ezetza esaten genuenok gu ginen, ez? Talde txiki bat ginen, eta gure garaian batzuk ere gipuzkoarrak kartzelan egondakoak dira. Nik gaur interes handia daukat. Gero talde antimilitaristak, Jesus gaur ez dut, antimilitaristak, nabaritzen da gehiagin itzaidala gustatzen. Horiek sortu zirenean, nik eukin nuen garai baten, nien nintzen kartzelara zorionezkoan, baina eukin nuen horrelako sentsazio bat guk behintzat, gure garaian hori pasata gero gu ja hasi ginen ikusten, gu ez ginela soldaduzkara joango. Guk argi genukan, gu ez baginen, behintzat gure atzetik zetozenak, ez bakarrik guk egindakoagatik, ze guk egia zen gehiegi ez genuen egin. Hasiera baten gogorrena zen, Loiolara joan eta ez zetza esatean, gogoratzen ez etxean, bueno, ze susto zeukaten, ez? Pentsatzen zutelako denok kartzelan bukatuko genuela. Baina hasita zegoen ideia hori, ez? Bazetorrela ja profesionalizazioa eta hori. Eta gero hasi zen nolabait insumizioaren indarra indartzen, ez? Ez dago, esan nahi dut, askotan galdera hori egin dio nire buruari, ez ote zegoen ze hor ere barruan bazeuden militaristak ziren asko, esan nahi dut. Antimilitaristak, baina Espainiako militarren aurka, baina barruan ere militaristak zirenak, dudarik gabe. Hori, esan nahi dut, zuk orain sakondu duzunean, ikusi duzu horrelako, esan nahi dut, 80ean behar bada nolabait kalera irtetzea, errezagoa zela 80ean irtetzea baino, edo ez dut horrelako, ni nire burua bakarrik sentitu nuelako, nik gu geunden taldea, zen, 81ean geunden galdu egin da. Orduan kalera irtetzea zen, markatu egotea zen, horregatik. Hainbat intsumisioarekin hitz egiten ere aipatzen zuten, ez? Pixkat, intsumisioa noski, 89ko mugimendua ez da hutsetik sortzen. Nik uste dut hor kontuan hartu behar dela, aurreko hamarkadetan egindako lana. Zuk erlijioa aipatu duzu, garai batean Jehovaren lekukoak ziren soldaduzkari ez erraten ziotenak, 36ko gerraren bueltan ere egon ziren fusilatuak armadari ez errateagatik. Orduan, gero 70ko hamarkadan PPB-untzaren kasua izan zen nahiko azpimarragarria, berak arrazoi erlijiosoak bazterrutzita erabakizuelako armadari ez erratea, ez da, bakezale zelako. Orduan, nik uste dut horrek guztiak nolabait lurra prestatu zula, ez? Eta gero, 89an intsumisioaren kanpaina pizten denean ere, gauza honitz izan zuela alde, pixka taizea ere alde izan zuela, ez? Gazteak ere, hainbat intsumisok aipatu diate, ez? Nolabaiteko eferbestentzia bat zegoela, gazteek bazutela gauzak aldatzeko gogoa. Orduan ez dakit, nik uste dut pixkat lan egiteko gogoa, gauzak aldatzeko gogoa, eta, lehiotxo bat zabalik ikusteak horrek denak bat egin zuela, eta azkenean horrek egin zuela, momentu horretan aurrera egitea intsumisioaren mugimenduan. Markatu, gaztak aipatu duzu, gaur egungo gazteek ezagutzen aldute mugimendu hau, edo ulertzen aldute, edo badakiten onde datorren, ze, karo, 10 urte esan dugu, derrigorrezko soldadutza bukatu denetik, duela, ez dakit, 10 urte, gaur egungo gazteek, 6-7 urtekiko zuten. Ez dakit hau ezagutzen duten. Nik uste dut ez, eta intsumisioen kezka ere hori da. Gaur egungo gaztek ez dutela ezagutzen. Lehengoan batek Gotzon Iparragirrek aipatzen zuen. Ez dute intsumisioa ezagutzen, baina soldaduzka egontzenik ere, derrigorrezko soldaduzka egontzenik ere, ez dakite, haunitzek. Ez da ondaran beste izan ez da. Betio, nik hori estetika berak esaten dizu. Nik askotan ikusten dudanean modan dagoen estetika horrek, nik neure honetik atera egiten hau. Ala ere, horri asko ikusten da, militar estetika hori, gazteen artean, pila bat ikusten da. Honi lotuta Edurne, ez dakite, zuk eran duzu, ez? Derrigorrezko soldaduzka existitu zenik ere, baina ematen du baita, bertzalde batetik, lortu zena hori zela bakarrik, ez da? Eta mugimenduarek bazuen bertze helburu bat, azken finean mugimendu antimilitarista zen, armadaren kontrako mugimendu bat zen, baina lortu zuen
derrigorrezko soldadutza desagertzea, hori lortu zuen. Hortik aratago agian ezer gehiago ez, eta gainera mugimendu horrek behera egin du, indarra unitz galdu du. Bai, hori kritika hori, edo autokritika hori intsumiso gehienek egin dute, ezta? Bai, lortu zela soldaduzka kentzea, baina armadakor segitzen duela, ezta? Baina, bueno, nik uste dut gauza batek ez duela bertzea kentzen diot. Armadakor jarraitzen duela, bai, baina horrek ez du erran nahi ere ospatzeko moduko gauzak lortu ez zirenik, ez? Eta nik uste dut ere, bueno, armadaren irudia intsumisioari ezker bertzelakoa dela. Hau da, nik bai uste dut ahuldu zuela eta zalantzan jarri zuela eta antimilitarismoaren hazia hor dagoela, ezta? Akaso, gora eta bera eginen du eta garaian arabera edo akaso gertakari batek berriro piztuko du dena, ezta? Egia da, nik uste hori ez, bera egin zuela soldaduzkaren tresna gabe, ezta? Nolabait zen tresna hitz erabilgarria antimilitarismoaren mezua zabaltzeko, ezta? Eta hori gabe, pixkat bera egin zuen. Eta intsumisoen kezka ere eta kexa hori da, ez? Ikustea, hain bizia izan zen mugimendu bat, eta gizartearen hain babesa zabala lortu zuen mugimendu bat, gero hain azkar pixkat ahaztea, ezta? Baina, nik uste dut ere, ez dakit, gero lehengoan ama batek, intsumiso baten amak, erraten zidan, egia da orain, kaso lotan dagoela gaia nolabait. Baina berak erraten zuen, denbora beharko dela. Hau da, orduko hazia oraindik ez dela loratu. Eta zure liburuan, adibidez, Juan Cruz Lacastak berak, kazetariak eta intsumiso izandakoak berak erraten du nola paitere soldadutzak denoi eragiten zigula, ez bakarrik mutilgazioia denoi. Eta familia, etxean bizizan una nahiarekin, eta drama bat zan. Drama bat zan. Prozesua hasi, nola egin libratzeko, nea nahiak horatzen naiz, oso urduri egon zala garaietan. Eta bera lagunak eta herrian sortzen zen historia. 18 urte bete eta ostea listetara ditu diatela ia, ez? Eta hori drama bat zan. Mutilentzan muga hori hortzegoen. Batzekiten soldaduzka hortzegoela eta hortikan pasa beharko zutela nola baiteza. Eta nik esango dizuko baita ere lehen komentatu duzunean herriaren aldetik eta herretaren aldetik intsumisoak oso onespen handikoak izan zirela beren garaian, eta nik ez du soldatzenik egin, ez da ere. Baina gogoratzen naiz Inigo aipatu duen garaian eta gutxi gora bera, eta asko, nire inguruan bentsat, asko bereizten zela objetore izatea, kontzientzia asko eragozpena izatea soldadutzara ez joateko, arrazoi erligiosoak edo erligios kanpokoak zirela medio, eta insumisoa izatea. Nire inguruan bentsat, objetore izatea ondo ikusita egoan gizartearen aldetik, azken batean, arauak onartuz gero nola edo ala, zuk zure alternatiba baketsua, guztion onerakoa, eta eskaintzen zenuela. Insumisio esatea berriz, ez zuen nire inguruan berriro diote, horren besteko ospeonik ikusten zelako sistemen aurkako mugimendu bat modura. Hauek ez dute bakarrik armada alde batera bemailatu edo derrigortasunak kendu. Hauek nahi dutena da gauza guztien aurka egin, eta oso gogotxarrez datoz, eta ez dakizak. Nire inguruan, berizketa hori egiten zen. Insumisioak ez ziren hain ondo ikusiak izaten. Batzuetan egiten zituzten protesten ezaugarren gatik, zirelako oso gustuko izaten, zenbait pertsonen aldetik eta bat, baina trasfondoan, oinarrean zegoen hori, objetorena oso ondo eta ingata. Nahi nuke erantzutea duen ez da, justu kontrako ere? Nik zure ingurua zen izan zen ez dut ezagutzen, baina nik behintzat, nahiko argi daukat, oroar behintzat, eta nahiko modu zabalean, intsumisoen aldekoa zela erabat jendearen iritzia eta sentimendua. Nik uste dut baiet. Atentzia eman diguna ere, eta liburuan aipatzen duzu bereziki Iruñako espetxea, ez zergatik izan zen, Iruña pixka bat indarre edo fortea. Ez dakit, atentzia ematen du, ez da, Ego Euskal Herrian behintzat, Iruñak izan zuen. Nafarroa eta Iruña. Bereziki, Nafarroa eta Iruña hiriak eta Iruñako espetxeak, eta ez dakit, hor zergatik zentratu zen hor guztia. Bueno, guztia edo behintzat indarra. Nik ere galdera hori egin diet intsumisoei, abokatuei, epaile batekin ere mintzatu naiz, eta epaile horri ere galdetu diot, zergatik Iruñan denak epaitu zituzten, denak edo haunitz joan ziren kartzelara, ezta? Batzuk aipatzen dute Nafarroa izan zela nolabait laborategi bat, ezta? Pixkat hor estatuak saiatu egin zuela, intsumisioarekin nahi zuena, eta, pixkat, pixkat laborategi bat izan zela. Bertze batzuk uste dute ez. Epaiak erraten zuen Iruñan hain bertze intsumisio zegoela, zaila zela bazter batean ustea, ezta? Berak erraten zuen, Gipuzkoan akaso mantxotzen aldira prozesuak,
dena mantxotu eta lortzen alda intsumiso haunitz epaitegietara ez agertzea, baina Iruñean hainbertze daude ezinezkoa dela. Euskal Herriko beste puntuta baino intsumiso gehiago edo mugimendu gehiago zegoen Iruñan? Iruñan, bai, bereziki, bai, eta adibidez Nafarroaz ari naiz, baina Nafarroan adibidez Sakanaldean ere mugimendua izugarri izan zen. Herri haunitzetan, solda euskara deitutako gazte guztiak egiten ziren intsumiso, eta aurrera egiten zuten, heldu zen guztiarekin. Lehen galdera zidut, eta ez dut bukatu Edurne, baina erran nahi nizun hori, lakastak erraten duela zure liburuan, nola, denoi eragiten zigula, soldaduzkak berak, baina orain, gaur egunean, gastu militarrak ere, denoi eragiten digula, eta ez dugula berdin erantzuten. Bai, eta intsumiso batek ere aipatzen zian adibidez, ez, orain gauden garaian, krisia gora eta krisia bera, eta inori ez diogu entzuten erratea, utz ditzagun gastu militarrak, eta erabildezagun diru hori, hezkuntzarako, osasunerako eta bar, ez da? Egia da, mezu hori ez da. Bai, baina kontua da, ez da hainen ikusgarria, nik uste. Hainbeste zaratarekin edo horrela, baina behintzat nik esaten dut hemen. Bai, baina ez gara mugitzen, begiran zen mugimendu izan zen intsumisioarena. Hori esatera joan naz, gu behintzat lehen antimilitarismoaren berakada eta berbetan egon zarienean, niko gertzen dut, mungian soietzeko kuartela dago, eta 80ko hamarkada urtero egiten zen martxa antimilitarista bota kuarteli eta ere inporru esan, eta izaten zen izugarrizko jaialdi jente pilloa, joten zen, bertora, baskaria egiten zen, juerga, errebindikazio eguna zan baita ere, eta galtzen joan izan da, aurten eginda zerbait, baina ez da lehen zen popularra, inbeste jente ez da animetan, ez da errebindikazioik egiten, gauza galdu egiten. Gainbera, ikusten ari gaur egun, zuko orain dela trantsizio garaian, eta frankismo eta gero pentsa, handikona, mugimendu sozialak berez gainbera izugarria izan duela, eta baita ere intsumiso. Bai, hori egia da, eta, karo, lehen soldaduzka zegoen zenaitz tresna baliagarria eta hori gabe bai hori da, ez? Pixka bera izan. Simboloren erorketa. Mikelek esan du, usten diogunean, ez du hemen nahi duzu, esan Arratsalderoren kontrako intsumisio ere nahi baldin badu. Bakarrik, nabaritu, agian hasten ditugula askotan hiru esparru edo forma bada movimiento kontzientzia edo izan dakoa, Erogiko markadan, gero intsumitzua, eta gero antimilitarismoa. Eta bakoitzako katzen ginen, algen nun lekuan edo esparruan, eta hartzen genuen partaidetza edo behintzat protesta egiten genuen halako lekuetan. Eta nola baitez nagoa, bakarrik intsumitzuak ez zuetela bakarrik esparru horietatik eta antimilitarismoaren utxetik sortu. Karo, denak noski hori argi dago. Kasu honetan intsumizuaren mugimendu horri erreparatzen dio liburuak, ez da? Hori da, ez dugu nahi, intsumizuaren ahotsak Euskal Herrian, hori da liburua, hemen testigantzak, ez dakigu zenbat pertsonaren testigantza dauden? 40 gora, elkarrizketa. Elkarrizketa lan mardula, Plazerra, hemen izatea, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta hurrengo liburu ateratzen duzunean ere gonbidatuta zaude. Etorriko nahi. Badakiko hagen animalien inguruko zerbait dela. Hori da. Horreziko dugu kontua. Desobedientzia zibilare, bai. Venga, aio, Edurne. Bueno, aurrera goa.